Internetek guztiz aldatu du nola informatzen garen, nola komunikatzen garen izoi, eta nola parte hartzen dugun gizartean. Eta gazteen kasuan, aldaketa hori are garrantzitsuagoa da, prekarietate egoeran bizi garelako. Gizarte parte hartzea bi gauzaren araberakoa da, motivazioa eta antolatzeko tresnak. Baina prekarietateak dena zailtzen du. Ordutegi aldakorrak, ziurgabetasuna eta denbora falta. Hemen internetek aukera errealak irekitzen ditu parte hartzeko. Gaur egun edonork adierazu dezake bere burua, edukiak sortu eta bere ahotsa entzunarazi, baliabide handirik gabe. Sareek beste gazteekin konektatzeko aukera ematen dute, egitura formalik gaue ere. Gainera, antolatzeko kostuak asko murrizten dituzte. Ez da leku berean egon behar. Isto, ordutegi zailak izan arren, koordinatu zaitezke, eta modu malguagoan parte hartu. Horregatik ikusten ditugu sareetan sortzen diren kanpainak, eztabaidak eta mobilizazioak. Baina mugak ere badaude. Askotan dena plano digitalean geratzen da. Parte hartze jarraitua mantentzea zaila da, zure bizitza ezegonkorra denean. Internetek ez du prekarietatea konpontzela, baina parte hartzea errazten du. Parte hartzea gazteen errealitatera egokitzeko aukera ematen du. Pero hori funtsezkoa da, baldintzak laguntzen ez dutenean. Sareek modu berriak irekitzen dituzte, inplikatzeko eta elkarrekin gauzak sortzeko. Baina horretarako, ezagutu egin behar dira, eta erabiltzen jakin. Ez bakarrik norberarentzat, baizik eta kolektiboarentzat ere. Ez natea. Gaur egun parte hartzea ere bada, eremu digitalean presente egotea. Eta tresna horiek aprobetxatzeak benetan diferentzia markatu dezake.